Kaixo, posten hauzuet berriz ere ikustea. Azken aldian abentura pila bat bizi izan ditut espazioan eta oporrak behar nituen. Hemen, lur planetan dituzuen ondartza zoragarri eta polita hauetan erlasatzea gustatzen zait. Eguzkiari esker oso gustura eta bero egoten da. Egun guztia eman alko nuke, baina begira, eguzkia joan da. Eguzkia etzan egiten denean, gaua egiten da. Begira itzazue zeruan izarrak, milaka ikusten dira hemendik. Baltzen ekiten eguzkiara izar batela, zuen izarra da. Eguzkia goizero ateratzen da eta orduan egunez egiten da. Gauean ikusten ditugun izar guzti horiek bertan jarraitzen dute, baina eguzkia lurretik dagoen izarrik hurbilena denez eta hainbeste argi ematen duenez, ezin ditu urrunago dauden izarrak ikusi. Eguzkiak argia eta beroa ematen digu, nire oporretarako ezin hobea. Hemendik lurretik eguzkia eta izarrak uringuruan mugitzen direla ematen du, baina hori alda benetan gertatzen aldena, goazen aztertzera! Espaziotik lurrak biratu egiten duela ikus dezakegu. Eguzkiak zuzen jotzen duen aldean eguna da. Aldiz, beste aldean gaua da. Lurrak bere ardatzaren inguruan biratzen du, ipar polotik hego polara doan lerro imaginario eta inklinatu baten inguruan. Lurretik eguzkia eta izarrak mugitu egiten direla ematen du, baina egiatan lurra da biratzen ari dena, naiz eta guk mugimendu hori igartzen ez dugun. Lurrak 24 ordu behar ditu bere buruari bira osoa emateko, egun eta gau oso bat. Lurrak bere ardatzaren inguruan biratzeaz gain, eguzkiaren inguruan orbitatzen du. 365 egun eta laurden behar ditu eguzkiari bira osoa emateko. Modu honetan, 4 urtetik behin egun laurden hauek batzen ditugu eta urte bizustua ateratzen zaigu. 366 egun dituen urtea alegia. Urteak urtaro desberdinak ditu. Zergaitik, eguzkiaren argia ez da berdin heltzen planetako leku guztietara, izan ere argi hori leku batzuetara kontzentratuago heltzen da beste batzuetara baino. Kontzentratuago heltzen den lekuetan bero handiagoa egiten du, baina lurraren ardatza inklinatuta dagoenez ez du beti leku berdinean bero egiten. Adibidez, Europan ipar hemisferioa eguzkirantz inklinatuta dagoenean uda da. Eguzkia zeruan oso goian dagoela ematen du eta egunak luzeagoak eta beroagoak dira. Jupi! Ipar hemisferioa eguzkitik urrunago dagoenean negua da. Eguzkia zeruan berago dagoela ematen du, honela argi eta bero gutxiago ematen dugu. Ez da hondartzan oporrak pasatzeko momenturik onena, baina izarrak izugarri ondo ikusten dira. Uda eta negua alderantziz doa zego hemisferioan. Behar bada, neguko oporrak Australian pasatu beharko nituzke. Eguzkia izar bat dela ikasi dugu. Lurrak bere ardatzaren inguruan biratzen duela eguna eta gaua sortuz, eta urtaroak aldatuz doazela lurrak eguzkiaren inguruan orbitatzen duen heinean.